Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo guztioi, urtero bezala abuztuaren amaieran ospatzen da Uharterakilgo hartzaile eguna eta gurekin daukagu gaur 3 gonbidatu, Jose Mari Uztarroz, antolatzaileetako bat, Jorge Otiza Artzaina eta bere txakula, Arakil. Kaixo guztioi, zer moduz? Oso ongi. Egun horretan lanpetuak, baina, ongi. Azken finean, 52. edizio ospatzen da datorren igandean, ezta? Bai, hori da, utzik egin gabekoa, hori da. Ja, 52. edizio, duela pare bat urte 50. edizio izan zen, zuetzat berezia da inbeste edizio egin izan, ezta? Bai, dudarik gabe, guretako, eta mundu guztiak ere jakin dezan, festa gutxi direla, hainen zarrak eta gainera bizirik mantentzen dena. Ez bakarrik mantendu, baizik eta gehiagotu. Orain, eguna motxa egiten zaigu. Egunean ordu pare bat gehiago beharko enduzke. Zehatz-mehatz, zer dela eta erabakitzen duzute abuztuaren amaieran ospatzea egun hau? Bai, abuztuaren amaieran erabaki zen, hilabete honetan gutxi gorabehera egoten ginen antolatzaileak, lan asko dago eta libreago, eta horregatik egiten ginen, jendeare nahiko libre egoten da, oporrak eta bar, eta jendea mugituko zelakoan, erabaki nuen abuztuaren azkeneko igandia egitea, eta horrela da. Eta gainera, Artzaiz Akur lehiaketa gaude, olako liga bezalako batean sartuta zenatik gaur, igande honetan egingo du Nafarrokoa. Hurrengo igandean izango da Legazpikoa, hurrengoa Bizkaiakoa eta horrela, eta gero Euskal Herrikoa eta nazioartekoa. Zehatz-mehatz, nortzuk aritu zarete lanean egun hau antolatzeko? Elkarte, kide, asoziazio... Bai, Aralarmendi elkartea da ardura duena, beha ikenda den azkargo, gero, udaletxeak bere kamiona eta materialak eta ematen ditu, baina guk egiten dugu. Eta kontutan izan, 150 pertsona baino gehiago lan egiten dugula egun honetako. Ez bakarrik egun horretan, edo egun horretan bakarrik baizik eta astea honetan, larun batean, jotake, igandean, eta gero beste 2-3 egun dana bildu eta denak ordenean jartzen. Aurtengo edizioari buruz, zer kontatu aldi guztu, zein izango da aurtengo programazioa? Aurtengo programazioa eta berrikuntza da, berriz, 52. egiten duela, hori da garrantzitsuena, baina, aurten bi gauz dauzkago, emakumeekin egin nuen horrelako elkartze bat, eta, bildu ginen zen, beren testigantza batzuk, beren esperientzia batzuk, eta, horietatik atera ditugu konklusio edo emaitza batzuk, eta hori dudari gabe, 7 emakume dire hor, artzain gaztagileak, eta hori omenduko diogu, baina jakin omen hori egiten dugula Euskal Herriko emakume artzain gaztagile guziei. Emakumea pixka bat egon da, sektore honetan, pixka bat hor, bigarren estalian esan dezagun, bigarren planoan. Da, hori nahi dugu, jendeai jakinarazi zer lana, zer garrantzi hauden emakumeak horrelako, batez ere hartalde betekin hartzain etxe batean, eta kalera atera nahi dugu, plazara atera, eta gero baita ere jendeai jakinarazi gazta bat erosten duenaren ez dezaila hainbeste begiratu prezioari baizik eta zer dagoen, zer lan eta zenbat izardi dagoen atzetik. Hala ere goizean goiz hasten zarete egun hau ospatzen eta arratsaldera arte eroten da, ezta? Bai, goizetik hasten da ardiakin, gaztakin, lehiaketak egiten, ardi mozte lehiaketa, feria oso importantea, gaztak dastatu eta erosteko moduan, erosariak banatu, gazta horren enkantea, dudari gazta lehiaketa,
gazta egiteko erakustaldi bat egiten duango artzain batek, eta, bueno, eguerdian enkante famatu hori, herri bazkaria hanfrontonean, eta atxaldean Jorge sartuko da han eszenategian, ia Jorge eta Arakil ia nola portatzen diren atxaldean. Bai, osotara Jorge, zenbat hartzaik parte hartzen dute egun honetan? Bueno, hortan igual Jose Marik hobeki jakinendik zemagaren nik zehazki seguru etzakiet, ni partaidea gehiago nau, Jose Marik igual... Bueno, 6 izendatuak daude, izena emanik, 7garrena daukagu hor kolokan, eta, bueno, 7-8 zakur izango dire. Eta bakoitzak bere hartalde propioa eramaten du, edo nola funtzionatzen du, Jorge? Ez, hartaldea, antolatzaileak bere jartzen diztek hartaldeak, eta ez hartaldea normalian izaten du non antolatzen den bertako ardiek, eta kasu honetan uharteen bertako ardiek ditu. Eta bertan, konpetizioari buruz eginez, kompetentzia nabarria dago, zuk nola ikusten duzu aurtengo edizioa? Kompetentzia beti, kompetentzia erten den bezala kompetentzia sarnoa, baina, bueno, azkenean partatzaileak denek nahi du irabazi, edo ez gelditu gutxienez azkena, edo, bakotxak izaten dio objektibo desberdin betzuk, eta, gehienek, odenek, albada irabazi, claro, eta ez baduk irabazten, bigarrena lortzen duken, porque, claro, bi lehenbizikoak baziokete behen sarie, Euskal Herrikora eta Oñatiko nazioartekora aukera gateko, eta, claro, orduen albada lehenbizkoik nahi izaten dio, bi lehenbizkoetan gelditu, eta albada lehenbizkoa, claro. Iazko egunarekin konparatuta, aurten favoritorik dagoela esan zenezake edo ez dakizu? Bai, nik errengo nuke favoritoa badagola, ez jazkoengati bakarrik azkeneko urtiotan, eta oraire maila unian dagolakoz, eta ez zakurbetekin, bikin gaina ere. Baina, gu ere saiatiko ditu aldugun egiten, eta albada favoritismo jaber untekoan ez duten azertatzen. Bai, kontu egun pixka bat, nolakoa da entrenamendua bai txakurrarekin eta ardiekin? Entrenamendu principalena du eguneroko lana. Eta, gero, konkursora gateko, lehiaketara gateko, batzuk gauz betzu behartekoenak erakutsi, adibidez, banderak eta eguneroko lanetan etxaude, bandera batzuk jartzen duk, eta, eken tartetik pasa eta olako batzuk, baina, principalena du eguneroko lana. Eta uste duzu animaliak ongi partutuko direla aurten ere, edo birrikirien baten ingo dutela? Guk esperantza izaten dio ongi portatiko direla, gero nola ateatzen den, baina beti ez du animalien kulpe ere. Guri ere izaten duk, igual gauz bete manatu harrian deskuidoan bertzean manatzen diok, eta orduen nasten gaituk biek, bapertziakin, eta beti kulpe ez dik txakurrek. Batzuten hartzaileak ere badik bere kulpe. Esan duzu, irabazleek badautela aukera beste lehiaketa maila handiagokoaketan parte hartzeko, ez da, Oñatikoa eta bestela? Bai, lehen bizikoa geltzen dena, gatendok Euskal Herriko txapelketara eta gero Oñatiko nazioartekora. Eta bigarrena, gatendok Euskal Herriko txapelketara. Han, segun ze lekutan gelditzen den, baziokoek aukera ere Oñatire gateko. Eta, beti orduen saiatzen gaituk gutienez ez bada irabazten, bigarrena geltzen gare. Baina, azken finean, jendeak orokorrean uste duzue urtero egun hau ezagutzera gerturatzen dela edo nolako harrera dauka egun honek herritarengan? Bai, jende asko mugitzen da, eta, dudari gabe gauz batek ematen du termometroa ferian, uharten bezain ongi ez dute saltzen iaia Euskal Herriko feri batean baino hobekiago, horrek esan du, jende asko etorri dela, gaina dastatzera, erostera, eta egunarekin gozatzera, eta goizetik hasi eta txalderaino, aparkatu,
aparkabideak ongi prestatua daude, eta lasai egoteko egun guzie. Zer jan, zer ikusi eta zertaz gozatu izango dut egun guzien. Zeren komentatu duzu, batez ere, erdi lehiaketa aparte, badaukazutela gastronomia puntu nabarmen bat izan ere, hainbat gazta lehiaketa daude bertan, ezta? Bai, 30 bat gazta egongo die lehiaketan, gero horietatik 13-14 egongo dierean salgai eta dastatu ahal izateko, naiz pintxoa, naiz beste zati bat. Ardiki lehiaketare badugu, 5 ardi hila daude eta prestatzen ari dire, horiek ere dastatzera emango die, eta hainbat gauz, hainbat produktu ere egongo da hor, danetarik. Taloa, txistorakin, urdaiakin, txokolateakin, badago egun guzien, eta gero, herri bazkari on bat izaten da, nahiko merke, ez da €22 edo zer den, eta ongi, egun guzian gozatzeko modua bada. Eta batez ere, artzain hauei, naiz txakurrekin, naiz gaztakin, naiz beren ardiakin etortzen dinak, baloratu eta zoriondu eta omenaldia egin. Noski. Eta aurten zer mozatera da gazta? Zuekin leku esten duzute? Bueno, ona. Aurten denboraldi ona izan da, eguraldi aldetik ona izan da, gaztaren kalitatea ere bai ona, eta orain probatuko dugu, herrian bertan egin den gazta ekologiko bat, aterako digu zati bat, gaztari hola atera behar zaio, lehendabiziko puska, eta esan beharra dago oso pinta hona daukala eta usain... Bai, usaina... Tenoria ere, haiduk urbiltzen, saldu ordu eta hola eta... Bai, hori, plaka, harrapatzu dio. Bueno, orduen horrela atera gaztai zatia, eta gero hortik horrela zatiak, agora emango ditugun zatiak, hola heldu. Bueno, txakurrari gero emango digu, Jorge? Txakurria azalak. Bueno, gazta, itxuraz, kanpotik itxura ona dauka, barrutik ere garbia, bere begiak ere oso ongi banatuak eta begi ona dire, orduen usaina, esne evoluzionatu bat oso garbia, garbia, hau etxera eraman daiteke, honek merezi du. Jose Mari, baberduk bai benna hola, ozkeiteko edo... Bai. Gazta, agoan desegin. Ez du, ostakin borrokatu behar gure gaztakin hor, desegin. Eta pizka bat, dastatu usaina honen bialtzen duena mingainean, ez da hila gazia izan, ez da hila gozoa, dultzea izan, baizik eta hor behar du zea bat. Eta orduan, irentzi eta ez jan bigarren puska irentzi ondorien barrutik bialtzen duen goraintzia. Eta goraintzia izan behar du, agoan, usainean eta hartu duguna, eta izan daia luzea. Mantendu daiela hor gustora esan, ze gozoa, gazta jaten ere, orduen urrengo puska hartu. Gaztakin eta besteakin. Hori da, segitu behar dugun modua. Eta hori bai, gazta frigoan mantendu beti eta babestua paper edo filma batekin. Eta gero, atera,
eta 16-18 gradura ailegatu da hiela. Bere temperatura, dastatzeko bere temperatura hori da. Eta nik orain induten hau, zatia hola atera, hau egin behar da jendea, lagunek edo familia edo eserita daudelarik. Hau, ebaki, gazta moztu berri dagoen gadien orduen dastatu. Orduen dauka usaina, zaporea eta dena bere osorik esan dezagun. Hori, lagun, anuarten ikusiko joaten dena ikusiko du dastatzaileak nola egiten duten proba, nola baloratzen duen, eta gero zeinek eramatu duen lehendabiziko sari hori, eta enkantean noraino ailegatzen den. Ikusiko da bai. Bai. Esan beharra dago oso ona dagoela, benetan, primerako dela. Bai, jo. Orain denbora garai honetan, hemen ogi bat eta ardo botila da geinauka, gazta horrek fintxarra emango luke. Iroan hartzio da hemen beste laguntzaileen bat balimage izango bagendu dudari gabe. Bai, merezido, bai. Bikote, mi esker hona etortzeagatik eta promozio pixka bat egitearen, gu oso ondo pasatu dugu, espero dugu jendeak ere animatzea Ugarteara kilgoa hartzea egunera, eta bertan oso ongi pasatzea eta asko gozatzea eguneaz. Konbidatua zaudete zuen, dudari gabe, komunikabide bezala, eta entzule, ikusle guztiak ere bai, joan denak berriz ere joan daiela, eguraldia enkargatua daukagu, oso eguraldi ona egin behar du, eta joan ez denak probatu ezala urte batean, eta ongi pasatuko du. Inor ez da kejo joan Ugartetik sekula. Oso ongi pasatu du, bai. Mi esker. Eskerrik asko zeiri, eta igande arte. Esker bili, bai. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.